de por vida. Aitziberrek, akordeoa joten dago. Lurrek lau hizkuntza daki. Edo bost. Mirarik, liburu irakurri da baskeria betian. Maider, ingenieria da. Resui gaztaina gustatzen zako. Amaia informatikan aditua da. Goko saioen aurkezpen saio bat egon zen, bat dinamika, landu ditugun dinamiken inguruen, eta goren gauen diagnostikoa Euskararen erabilera bat herriko esparru ezberdinetan. Gero bigarren saio baten ja ikusitza egoera ogin gauen ildo batzu markatu bituen, eta Beixema fanzien apur bat 375 dinamikara bekira, eta gero beste bat elkarte bizitza sozialian eragiteari. Horren, indoena da, hirugarren saio honetan die, bi esparru horrek hartu, eta ja pixka landu, nola antolatu, eta zer egin geiken hemendik aurrera bi kontu horrekin. Usten da, jentia, gaixa bultzaketatzala. Eta ilusinua, ez dakit jenit, jenti ilusinua. Betzera zaile, bakitzu zer dan, eta oso importantia ez tekat adibidez zuei, zek posibilitateko zuen komunikatzeko hau dan hau, mobiloteko jente gaztie. Ja, gazte, tratau duena horbe urten da, ez? Gaztien gana zela heldu eta... Igual zaileenetaiko bada. Bai, baina, nik uste jentia gogotxu gauzela, taldiope martxan jarritxugu, eta urtengo ekimenak. Ikusi dut jente diferenti, betik minterizek eta indizentien nien, bintzat loramendi bainan da, jenti honi zen gara, horren beste sekulez gara. Baina, hortek aparte ikusi dut jente apur bat ezberdinen, kapazizina dela hori da. Bai, hori lortu geuna da, animau dian jente ezberdin hori be, jarraitxu edo... Jarraitzi, Elkartu gara 3 zapatutan 30 lagunetik gora, eta danetik egon da, danak euskaltzaleak, baina batzuk euskara elkarte inguruan gertu da bizen, eta beste batzuk ez horren beste urtien ziar. Horrek emoten duzku aukeria, beste lan mota batzuk itxeko, saria osatzeko, hemen gurian zoze balima tipiko lankidetza kooperatibismoa da, eta logika horretatik, ez da elkarki jardutia, eta egiz esan indarrasko sortu da, energia eta ilusioa, eta oso valorazio oso positibo da zaiuna. Eta, odorixo bezala, 375 ekimenerako plangintza zehatz bat irten da 2018 eta gero beste lanildo berri bat jorratzea adostu eta lantalde bat osatu, herriko elkarteetan edo elkartegintzan aritzeko.